Tituluaren izena zetorren Okendoko zuek egindako enkargua literatuneako izango zen erakusketa bat, eta lotuta baitaren nire lan egiteko erakin, liburuak desegite ditut eta berriro egin, polita irutu zitzaidan lili bat hartu eta osto erantzi, horregatik antxe. Olako espazio handi bat izatean, pixkat nire azkenengo egin ditun laneko pieza batzuk, igual handituz, leku handia danez, pentsatu nun, komeni zitzaidala pieza bakoitza eder jartzia eta pixkat lantzia. Badaude kolaxak, kolax inguruko gauzak, musikakin lotuta, pianola paperian daude, eta gero bai daude letrak, adibidez erroskilan masakin indako esaldi bat, badaude eskutitzan barruan letrasopakin indako pieza batzuk, eta badaude brailez egindako piezak ere bai. Kantua, Lili baten kantua brailez dago, kantu mutu bat eta metronomo batek laguntzen dio. Itxu eta mutu, baina denok barruan dugun zerbait izan daiteke, ezta? Oso gustora gelditu naiz, oso pozik nago. Kondizio osonak dira, tratua osona eta ondo baloratzen da erakusketa bat hemen eta oso pozgarria da.